usategian, haur batzuk entzun ditu Arisek. Ikusi zer nolako bizarra eta hieluzea zuen jende honek. Ez zaizkit bat ere gustatzen. Historia horrekoak dira. Duela urte asko bizi izan ziren lurrean, eta ez zekiten ez irakurtzen ez idazten ez ezertan. Haiengana hurbildu da Aris, eta eskuetan liburu bat daukatela ikusi du. Altamira itzulo ospetsua ezagutu duan. Nola esan dezakezue hori? Zuek bai duzuela zer ikasirik. Bagoaz, baina prestatu egin beharko dugu aurretik. Eta Arisek sudurra mugitu bitartean, ilea hasi zaie aurrei, eta arropa larru bihurtu. Honaxe iritsi nahi nuenik, iluntzen ari da, eta beraz, gaua igarotzeko leku seguru bat bilatu behar dugu. Ara, ikusi animalia hoiek, bisonteak dira. Segurua? Bisonteak? Nora etorri gara? Zergatik daude honela jantzita? Historia aurrera bidaiatu dugu. Orduantxe, haiene bat entzun du Arisek. Emakume bat ikusi du harri baten ondoan, hanka bati helduta, eta min handia ematen diora dirudi. Oso soinu arraroak egin ditu Arisek, eta muino bat seinalatu du emakume ezezagunak. Gaixoa, masustak eta urrak biltzera irten eta oin bat bihurritu du. Bere aitzulora iristen lagunduko diogu. Bide luzea egin ondoren, zulo handi bat duen haitz baten ondora iritsi dira denak. Aris eta emakumea han sartu dira, baina aurrek atzean gelditzea erabaki dute. Erabat beldurtuta daude. Eta jende horrek jan egin nahi bagaitu, pentsatu dute. Zuhaixka baten atzean ezkutatuta daudela. Aurrak, etorri! Hemen bada ezagutu nahi zaituzten norbait. Ungu du izena, eta eskerrak eman nahi dizkizue, bere amari etxera itzultzen laguntzagatik. Ezkutalekutik irten, eta ungu agurtu dute aurrek. Etorri! Hemen prestatzen ditu larruak unguren amak. Oreinarenak dira. Bai, leunak. Gero eta erosoago sentitzen dira aurrak. Aitzuloko mutil txikia hurbildu zaie ondoren, eta itsas maskorrez egindako lepoko bana oparitu die. Ungu, badakigu ez gaituzula ulertzen, baina hala ere, mila esker. Mila esker. Aitzuloko mutil txikiak irribarre egin die, esku bat bihotzean jarrita. Uste dut ulertu duela. Ondoren, ehiztaririk onena aurkeztu die unguk. Aiztoak eta lantzak egiten ari da ehizarako, eta arpoiak berriz arrantza egiteko. Aris, guztiek laguntzen dute hemen. Familia handi badira. Eta gauza asko egiteko gai dira. Aurrak damututa daude, haiei barre egin izanaz. Unguren ama hurbildu zaie aurrei. Argi bat dauka eskuan, kandela baten antzekoa. Zerbait xuxurlatu die goxo-goxo, eta keinuak egin dizkie jarrai diezaioten. Aitzuloko lekurik onen eragoaz. Korridore luze bat zeharkatu ondoren, areto handi batera iritsi dira bostak. Argia sabaira hurbiltzean, marrazki liluragarri batzuk ikusi dituzte. Denetarik dago, oreinak, bisonteak, eskuak. Harrigarria da. Apartak dira. Zuen eskuak estanpatu nahi alditu zuen galdetzen du unguk. Hala, gogoan izango zaituzte beti. Pixka batean margotzen aritu ondoren, ohera joan dira gure adiskideak. Suaren epelean eta itzuloko familia handiaren babesean, etxean bezalaxe sentitu dira.